Bizkaiko barnealdean bagaudere, Gipuzkoako kostaldeaz hitz egingo dugu datozen minutuetan. Uda amaitu eta hondartzak jendez uzten direnean, itsasertzean lerro gorri bat marrazten da itsasbeheran, Gelidium izeneko alga da. Zumaia eta Hondarribia bitarteko kostara 16.000 tona alga iristen omen dira urtero, eta alga horiek jaso eta erabili egiten dira. Antonio Lasak 35 urte darama Gelidium alga biltzen. Belarra esaten diote alga biltzaileek. Donibane Loitzune eta Jaizkibel artean egiten du lan batez ere. Alga etortzen da, arbolan ostrua bezala udan azten da, eta gero udazkenien aiziekin eroritzen da, hor igol. Udan belarra azten da, eta gero itxasua txartzien, eroritzen da belarroi, esaten da, erderaz algaz muertas o alga hildakoa. Itxaso txarran ondotik beti etortzen da alga. Eta zaitu pixkat, kosta eta bat goizero behiratu badagon, da balima dago, o etortzeko tankera ematen zailo denin, jendia bisau laneko eta etortzen dira. Eta zaria batzuk jartzeitugu, eta zare hori bete, eta gero engantxau kablia, eta tira egiten dugu leku batean kamiona o tratoria etortzeko lekuraino. Tratoria kargatzen du, ematen du zelaita eta zelaitan zabalduzen dugu. Gero lehortu eta gero paketi egin da gero saldu. Gehiena pagatzen du nahi. Gelidium alga lehorra agarra ekoizten duten fabriketara eramaten da. Burgoseko izpanagar honetan adibidez, itsasotik urrun izanagatik, ezin dute ezkutatu algarekin egiten dutenik lan. Itsaso usaina zarkorra da benetan. Gelidiumetik agarra erauzten dute. Gelatina bat. Gelatina hauts bat, zuzen esateko. Elikagaien industrian erabilera handikoa, eta baita laborategietan ere, hazkuntza ingurunetarako esate baterako. Algak duen gelatina erauzteko prozesua berotan egiten da. Gelatina kilo bat ateratzeko 50 kilo alga behar dira. Hau da, errendimendua 10% eta 20% artekoa da. Iragazi eta lortzen den gelatina prentsatu egiten da, deshidratatzeko. Agarragarrak prozesuaren amaieran itxura hau du, lehorra eta eota. Prozesu industrialetan erabiltzen da, esnekietan, gozokietan, donutzen gainaldea egiteko eta abar. Baina etorkizunera begira, aplikazio garrantzizkoena mikroorganismoen determinazioarekin lotutakoa da. Bakterioen hazkuntza inguruneak petri plaketan eta abar. Agarretik agarosa ere ateratzen da, eta biologia molekularrean erabiltzen da. Bide luzea egin daiteke alga honetatik abiatuta. Ez dakit, etorkizunan berri gutxi dakigu. Bakarrik dakigu urtero zehose berreia ateatzen dute, gauz berreia honegin da. Espeantza hori daukagu, aurrera segitzeko. Algabilketaren etorkizunerako aplikazio berriak ez ezik, bildutako alga kantitatea ere garrantzitsua da noski. Antza denez, ez dago garai batean adina alga, eta gaur egun askoz gutxiago iristen da kostaldera. 10 batea jatxik gauza, biltzeko kantitatik eta gauzak eta. Kiloa lehorra iteko 5 busti berditzuzu, eta ez dakitzu. Lehorrak zematingo dien ba. 40 tonela, 20 segun urtiek. Oain, azkenak urtea baten. Leheno 300 ikia aldatu ginen. Lehorrak, zeke kontu gatea. Badakigu, ja Zumaian da hortikan Galizia arte, kalidadia pixka hatxiken dela. Beste algak txar batzu zartzen diet artien da. Algabilketarako funtsezkoa da Gelidium alga garbi iristea kostara, ezpurutasun gutxirekin.
Leku batzuetan beste alga batzuekin nahaztuta iristen da ordea. Alga horien artean bada bat kontuan izan beharrekoa. Alga tropikal inbaditzaile bat, azken urteotan asko zabaldu dena. Donostiako Ondarretako hondartzan esate baterako nabarmena da. Nos dimos cuenta la presencia de una especie que desconocíamos. Espezie berri bat agertu zela, ohartu ginen, espezie gorri bat, bertako baten oso antzekoa. Nos llamó la atención y nuestra sorpresa fue eta erabat harrituta geratu ginen, identifikatzera eraman genuenean, inguru tropikaletako espezie bat zen. Harrigarria da, hainbeste jende dabilen hondartza batean, hain kantitate handia egonda, adituak lehenago ohartu ez izana, alga honen agerpenaz. El tipo de estudio de estos organismos, pues, prácticamente había pasado desapercibida. Udazkenean, Ondarretako hondartzan, nabarmena da, zentrozeraz klabulatun alga inbaditzaile hau, hain da ugaria. Itsas bera dagoenean, haitzak pintzel gorriz margotuta daudela dirudi. Alga hau ez dago Ondarretan bakarrik noski. Euskal kostaldeko gune babestu askotan hazten da. Se trata de la especie que más Orain arte, bibliografian jaso izan diren espezie exotikoen artean, ura zabaldu da gehien Euskal kostaldean, alde handiz. El fenómeno de este alga es una cosa... Alga honena nahiko kontu berria da. 10 urteko tarteaz ari gara, eta hori ekosistemaz ari garela oso epe laburra da. Es un periodo muy corto, muy corto. Hori bai, argi dagoena da inguruko aniztasun biologikoari eragiten ari zaiola. Itsaslazterren eta olatuen eraginez, nahaztu egiten dira bi alga espeziak, katramilatuta geratzen dira, eta ondorioz, alga inbaditzailea hazten den guneetan biltzen den gelidiumak ezburutasun handiagoa du. Bien arteko aldea nabarmena da. Gelidium seskidedale handiagoa da. Adarkadura zabalagoa du. Eta zentrozerasek kotoi bolatxoen itxura du. Algabiltzailearena sasoiko lana da. Bilketa irailean hasten da, eta abenduan amaitzen da. Jaia izan, laun bat izan, ez da ordurik zeatik mareak intzen dugu lana, eta itxasua bere ordutan egiten da. Eta zuk ez baduzu hartzen, berak ematen du berriz. Horixe da, gure lana.